Amaitu da Iraitz Arrospiderentzat Europako txapelketako maratoi hau, maratoi gogorra, beroak jota, nekatuta, ia indarrik gabe helmugaratuta, baina 33. postuan taldekako dominorrekin Iraitz pozik egoteko arrazoiak asko dira, ezta? Bai, oso pozik, alde batetik zeharo jota eta indar guztiak agortuta, hankak oso minduta, baita ere sabelaldea ere oso gaizki, baina bestaldetik ilusio handiarekin oso pozik lortutakoagatik, batez ere taldeka lortu duguna, ezta, medaila lortzea posible izan da azkenean taldeka, eta hori niretzat ezin dezaket deskribatu ze sentsazio bizi izan deten. Aurretik agian iritsiko dira nazioarteko lehiaketa gehiago eta nordakin noraino guzti hau, baina momentuz Europako txapelketa batera iritsi eta bertatik taldekako domin batekin etxera joateak saria handia suposatzen du, ez? Izugarria, ezin da azaldu. Niretzat ziur aski ona etorri dian talde hontan etorri dian guztietan, saririk handiena segurazki niretzat zen, denbora gutxi daramakite atletismoan, eta hain denbora gutxian Europako txapelketa batzutara iritsi naiz. Iristea bakarrik sari izugarria zen, eta gainera taldeka medaila bat lortzea, ez daukat hitzik azaltzeko. Baldin eta bazan ez gara hasiko ez, espekulazioetan, baina egia da 10. kilometroan oso indartsu izan zarela, oso hasiera indartsu egin duzula lasterketan, maratoi erdian oraindik ere heldu bai, baina gerora luze xamar egin ote zaizun ez, azkenean maratoiaren azken kilometroietan nahiko lan ez, erritmoa eta ordura arte egindakoa mantentzeko. Bai, azkenean bukaerako denborei begiratuz, ni eta taldekideekin konparatuz, nik uste dut antzeko ibili garela denok, ezta? Gure denboratik pixka bat gora egin dugu, kondizioak alakoak zirelako, txapelketa bat da, eta esan dezaket, denborari begirauta ez dela hain txarra, ez? Baina, planteamendua ez da hain egokia izan, zeharo azkar hasi naiz, niretzat txapelketa handia zen hau, lehenengo esperientzia bat, eta oso azkar hasi naiz esan bezala, eta bukaera aldean asko sufritu behar izan dut iristeko. Gozatu esperientzia, indarrak berreskuratu eta zorionak. Eskerrik asko.